Kurtso hasiera da eta ikasle berria ditugu gure eskolan. Bai, eta nortu dira? LH baten Jerai eta Iker eta LH 3 Oskar. Orain ikusiko ditugu. Guazen beraiakin etxagitera. Kaixo, Oskar, ekatetik gatoz eta galdera batzuk egin behar dizkizu. Nondik zatoz? Oso hurbildik. Laguna asko egin aldituzu? Bai. Gustatzen alzaizu herri hau? Bai. Gustatzen alzaizu eskola hau? Bai. Eskerrik asko. Hola, oin galdera batzuk ingo eskuzugu. Nondi zatoz? Azpeititik. Laguna asko egin aldituzu? Bai. Gustatzen alzaizu herri hau? Bai. Kaixo, Iker, galdera batzuk egin behar dizkizu. Nondik zatoz? Iruñatik. Laguna asko egin aldituzu? Bai. Gustatzen alzaizu herri hau? Bai. Eskerrik asko galdera hauei erantzuteagatik.